San Mateoren Evangeliotik. Zuek zarete munduarentzat gatza, baina gatza gezatzen bada nola gazitu berriro. Ez du jadanik ezertarako balio, botatzeko baizik eta jendeak zapaltzeko. Zuek zarete munduarentzat argia, ezin daiteke eskuta mendi gainean dagoen hiria. Kriselua ere ez da bizten ontzipean ipintzeko, argi mutilaren gainean baizik, etxeko guztiei argi egiteko. Era berean, zuen argiak denen aurrean egin behar du argi, zuen egintza onak ikusiz, zeruko zuen aita gorets dezaten. Francisco aita santuari jarraituz, antzinako profeten hitzari oihartzunen eginez, jubileuak gogorazten digu lurreko ondasunak ez daudela privilegiatu gutxi batzuentzat, denentzat baizik. Aberastasuna dituzten guztiak eskuzabalak izan behar dute, premia duten anaien aurpegia ezagutuz. Gosea, eskandaluzko flageloa da gure gizadiaren gorputzean, eta deia berritzen dut. Armetan eta bestelako gastu militarretan erabiltzen den diruarekin, mundu hobe bat eratu dezagun, behingoz gosearekin amaitzeko eta herrialde pobreen garapenerako. Bada beste gonbidapen premiatsu bat zuzendu nahi dudana, nazio aberatzenei zuzendua. Hartutako erabakien larritasuna aitor dezaten, eta inoiz kitatuko ez dituzten herrialdeen zorrak barkatzeko erabakia har dezaten. Benetan munduan bake bidea prestatu nahi badugu, saia gaitezen bidegabekeriak sortzen dituzten arrazoaiak konpontzen. Ken ditzagun zor bidegabeak eta ase ditzagun goseak daudenak. Eta beste ohar bat bukatzeko. Kristau guztientzat aurtengo jubileua oso esanguratsua izan da. Izan ere, 1700 urte beteko dira Nizeako lehen kontzilio ekumeniko handia ospatu zenetik. Kristau elkartea gaur egun evangelizatzearen premiari hobeto erantzuteko, gero eta beharrezkoagoa den modu sinodal bat zehazteko aukera adierazgarria izan daiteke jubilazio urtea. Bakoitza bere karisma eta ministerioarekin, munduan jaungoikoaren presentziaren lekuko izan dadin.